Atleti, claro, no es ya, Aspa, Mikkelsen, una roca, vaya, a Portugal, ¿es? En bruto. En bruto, Aspa. Peitu. Kotxean, palankea. Kotxean, palankea, kanbioan, palankea. Normalean, holan dire, ¿es? Mikelen kotxean itesan holan, palankea. Emonda, ella. Emonda, garrotia, emonda. Bai, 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 sinistu ez, Ili. Sí, sí. Embraguia, esaten zen, embraguia, zetako, embraguia. Arpeliteko, embraguia. Zerangoa, bueno. Hoin dala eta, igual, izango dira, berrogei urte aldera, edo berrogei eta bost urte aldera. Hemenko Zabako jai batzutan, goiko barrio, egon zan, Oiozkoan erriltia. Eta, Txingarute. Eta egon zan Laskao txiki bertzolaria. Eta presenta, Mikele presenta tuen, Laskao txiki. Eta gero egon zan, ba txingan zer bat. Eta berak inoz beheruan bari. Ba zegoen, ba nek behin bioz, ez dakitzen bekilukoak. Igual logo eta mar edo berrogei edo ez dakitzen bekilukoak. Eta hiruen bigarren, eta jete guzti, galbogoak esaten, eta ganera abadea da, Eta bolaka ere hilte zan. Bolaka, eta argazki badeko daz, beraka, sarik hartuta. Jateko be, ona zan, ez? Bai, bai. Talo bat gazti guan nahiko? Bai, jatu nahi izin zan, Taloa gehien guzti guen zehetzien ez zatzen egiten. Talo bat esnean? Bai. Geuetan taloa badeko zu, bego jongunaz, eiteguen. Morokile entzuko zen du zer da. Gerrari edana. Morokile egun guztietan hartute morokile. Paso, zerekoa zan, janagaitik ez egun bukiten, importanti dike motuzatzen du daen, bai. Ezeko baserriko janari edana. Bai, denari guztietan. Bai, indaba borri ez, zuri ez, egan abantzu ez, edana, edo zinuz, makailo. Bai, gero seminaretik edo, etorten zanean, bai, ona. Bai, ona lehenengo. Aplazo fijo etorten zien.